Kaixo, gu Amaia egon Josué eta Aimar gara, eta gaur indoeuropear hizkuntzei buruz hitz egingo dizuegu. Eta orain Ibon hasiko da. Hizkuntza indoeuroparrak hizkuntza familia bat dira. Europa eta Asian jatorria duten hizkuntza gehienak barneatzen dituena. Hizkuntza honek ditu 3.000 milioi hiztun, eta hizkuntza familia honek ditu 3.000 milioi hiztun, eta hau dela eta hiztun gehien dituen familia da, erazin dezakegu. Hizkuntza honen ikerlari famatuna William James da, honek hasi ziren ideia guztiak erlazionatzen eta nola hizkuntza guztiak zuen erlazionatuta, eta deskubritu zen indoeuropar tribua, indoeuropar herria bizela hemen Kaukasoa, Kaspia itsasoaren eta itsasoletzaren artean, zonalde horretan bizi izan zela, eta duela. Kristo aurreko 4.000 edo 3.500 urteetan bizi izan zela, eta hau dela eta hizkuntza familia honen jatorria bertan kokatzen dugu. Hizkuntza zahar Europa eta Asia osoan zehar zabaldu zen, eta hizkuntza familia berriak sortu ziren. Honetatik beste batzuk eta gaur egungo hizkuntzara iritzak. Daude Grekera, Anatolia hizkuntza, direla hizkuntza batzuk jadanik ez direla existitzen, adibidez Hititera, Indo-Irlandara, adibidez San Kristoa, Alemania hizkuntza, Montenegro, Albania eta horrela hitz egiten dute. Germaniera, Erresuma Batuan eta Islandia, Tokaria hizkuntza, Asiako ekialdean, eta Zelta hizkuntza gaurko. Eta guk jorratu dugu Italiako hizkuntzak, eta azaltzeko zuei nola iritsi garen aurreko hizkuntzetara, eta Italiako hizkuntzatik atera ziren lau familia, ikusten duzuen bezala, eta garrantzitsua izan da Latina, eta Latinetik atera ziren hainbat hizkuntza, ezagutzen ditugun bezala, frantsesa, gaztelania eta portugesa. Hemen ikusten dugu nola indoeuropar familiatik sortutako hizkuntza guztiak eta mugitu ziren Amaiak esan dugu bezala mundu osoan zehar. Zeltena, germaniarrak, eslaviarrak. Hemen daude hizkuntza honen antzekotasunak azaltzeko ekarri dugu hainbat adibidez, laku hitza euskera esaten dena, gaztelaniaz lago, latinez lacus, greziaz lakos, ingeleraz lok, eta serbokroaziaz lokba. Edo, gatza hitza, gaztelaniaz dela sal, euskaraz dela sol, ingelesez dela salt, latinez sal, eta tokarieraz sale edo sali. Mapa honetan ikusten dugun bezala, familia indoeuroparrak ia mundu guztira zabaltzea lortu du. Honen ondorengo askok lur honek konkistatuz eta kolonizatuz lortzen duen emaitza. Aurretik izan bezala, hizkuntza familia zahar honek 3.000 milioi hiztun ditu, ia munduko biztanleriaren erdia. Eta oso zaila da pentsatzea nola hasieran Kaukaso mendikatean sortutako hizkuntza txiki batek denboraren poderioz giza historian bihurtu da garrantzitsua. Eta hau izan da guztia, espero dut gustuko izatea eta eskerrik asko.